Madrilan gera, Euskal Herrian sortuak, batez ere Bizkaiatan, Gipuzkoako fruituak, naiz urte batzutan egon, pixka bat atzeratuak, berriro zorionian, gaude indarrak hartuta. Soinu txikita pandero, eskutan da bizkigunak, hoien bidez goxatu nahi, inguruan dauzkagunak, inoiz zaitun da amonak, dantzan jartzen dakigunak, gu gara tristura danak, usatu nahi ditugunak. Apaizak deitzen zioten, lehen infernuko ospua, aspaldiko esaera, baina ez daukatazua. Orain garbia dala eta jende gehien apoztuta, hau bertzako gauza dugu, ez da inori ostuta. Horein elizan jotzeak, untzat hartzen dute, herri meza diranean, inoiz deitzen digute, gure soinuaren hotxak nori egingo ion kalte, jangoikua berak ere, tristurarik ez du maite. Kristina eta Xabi eta badatoz, Maira, gaur musikari buruz hitz egingo dugulako, gaur sortze lanari buruz hitz egingo dugulako, eskuartan daukadan diskoa besteak beste, amak taldearen lehen lana, eta parte hartzaileen artien, Kristina Eruratzetik datorrena, Kristina Solano, arratsaldeon. Berdin. Eta Xabi Solano, zepen parte hartu zu, eh? Bai. Diskoan, Parte onbila daka. Ze soinu ona, ze lau abotxe batu zareten bebai, eta abotxekin asko jolastu, zeuek instrumentuekin bebai, eta aspaldiko partez lagunak bat egina, Kristina, amak proiektuan? Bai, ez gendun asko pentsatzen, onta iritsiko gineanik, bai. Pozik guztua, esan dezun bezala diska berri honekin, eta parte hartu duen guziekin, eta gidatu gaitun horrekin, eta oso pozik. Xabi, erraza izango zen? Honelako artistekin diskoa egitea bebai, ez dakit konbentzitzie eta ja martxan jartzie, Kristina kontatuko digu nolako lana izan zen horremeste urte eta gero, gogoratuko dugulako, Amaia Oreixa, Maixa Lizarribar, Alaitz Teiletxea eta Kristina Solano, aspalditik ezagutzen zaituzte goltza gainetan, eta orain urtiek pasata, eta bizitza guztiz aldatuta barriro martxan. Diskoa, Xabi, oso ondo dau? Bueno, bai, abestiak oso politiak dira, beraiek zesanik ez? Politiak, onak, musiketxen, eta, bueno, netzak edo erantzukizun handia izan da, eta, bueno, parte nire arreba daudela, balauak oso ezaguna ditut, Maixane irakasle izan dakoa da, gainea, nik txikia nintzala, eta, bueno, egia zen nire etxean grabatu dugu, estudio, Antxonienia estudioetan, eta oso errezatea da. Astean zehartenak lan egiten genuen, asteburutan elkartzen ginean, eta, bueno, Gabonak inguru hortan hasi nintzen bereien kantu pixkat forma ematen, baina, bueno, bereiek
oso ona, ja, zakit. Soinu aldetik, erantzukizun hori esaten zabiltzena, etxekuek eta gertukuek izan da, maitasun asko dagoelako hemen, eta ondo atera behar hori, baina soinu aldetik, ze garaikide geratu den diskoa, esango nuke, hain tradiziotik eta sortu duzuen lanetik, oso soinu ona dauka, eta... Horren bila, jungea azkenian, ez? Pixka bat, nabaritzea disko entzutean bereien ahotsak oso ezaguna dira, Euskal Herrian kantu asko entzun ditugulako beraienak. Orduan diskoan oso nabarmen egon bertzian lauen ahotsak, ez? Eta nik uste hori asko nabari dela, eta gero musikalki ere oso tradizionala da, baina bere modernidade puntxuekin, orduan, bai, oso baraiki da. Erraz izan da animatzea, Kristina? Ez pentsalen nungan baiezkoa esan zean ikan, baina, bai, gero... Ni behar nun, egia esan. Argi gendun, norbait behar gendulagu pixka bat zuzentzeko azkenen, lau musikari geha, baina naiz eta estilo berdin auki, laua desberdina geha baita, ez? Orduan behar gendun norbait guz zuzentzea. Orduan, ikusi da, Xabik ze proiektu ditun, ze diskakate ditun, eta egokina beha iritsi zitzaigun, ez, hau ateratzeko. Eta batez ere, sasoiek behar duten plus hori, ez da? Esan duzu, eskarmentu handia daukazu eta esperientzia handia, baina 2021 garrenien, ez da 80ko hamarka da, sekulako buma, eta zeueke izan zineten, horren adierazletako batzuk, Euskal Herrian gertatu zen atrekitixarekin, ez da, holtza gainetan, eta musika ezberdinekin eta hori dana bizi izan genuen, gaztiak eginen momentu baten, orain oso ohikoa dalako, baina momentu baten sortuta da hori bai, Hoi da. Eta gu ere ez gara berdinak, noski, bain dela, labito bat markadan iten gendu musika, doain iten genduna ere, nabari da, ez dela berdinak. Baina bai, guztua. Nik uste gaina jotzea juten direnean, jendeak, ja, juten diala, zea batekin, ez? Irudi batekin, ja, zautze dituztelako, urte asko egon dira berei entzun gabe, eta... Nahi hori, ez da, eurek ikusteko barriro. Nahi hori. Xabi esaten zenidan, pertsona egokia da, honetarako, gaur egungo musika, Xabi, bai beti da nik, eukizu hori. Txipa eta radarra jarrita daukazu, eta esnebeltzari buruz hitz egingo dugu beste bideoetan elkarlana egin duzuelako bitaldiek. Eta oso emaitza ederra, Gonagorriaren bideoklipa ikusten gabiltza, baina esnebeltzarekin hortxe bideoklipe horiek bebai. Radarra jarrita daukazu. Xabi, Euskal Herri zen, zure trekitixarekin, baina hain munduan, ez da? Bai, guk bakizu horzigor dezeta goten da beti musika entzuten, eta niri pasatzaizki eta bestiak, eta beti gaude hor musika ze entzuten du jendeak jakin nahian, ez? Eta argi genekan, esnebeltzakin orain, garai hauetan oso zaila dago jotzea, aforoen kontua, eta zerbait berezian egin genuen jendea, itxerita dagoela, ez genuen nahi betikoa egin ere. Orduan, okurritu zitzaidan, lau neska-puska hauei esatea, eta nik uste emaitza bi abesti hauetan ikusi da, baina ensaioetan, eta lehenengo kontzertu guztiak 8an euki genuen, eta oso ondo alea zen, eta egia esan oso pozio gabe. Elkarlanerako, esaten gabiltzana, Kristina, bai zeuek batu, baina gero honelako opariak, ez da? Oparia. Ez nebeltza taldeko mutile pestauzelako bat petxarto, esango dugu. Amak taldeko neska pese, ez nebeltzako mutile pestauz bat petxarto. Bai, mailan daude baindik. Beitu egin esan duzu, lehenengo aldin Xabik esan zitanian, aizu, venga, amak, seguru zaude. Ez gaude guotxuta olako banda batek. Garai batean bai, baina olako banda batekin, ez? Elkarlanian aitzea, guretzako izan da, opari bat. Eta disfrutatu dugu bai ensaiotan, ez nola sonatzeuen, da harri-garria, ez? Ze kimika duen, ze... Zalantza barik. Bai,